Kirol hezitzailea ditu titulu hau, Mondragon Unibertsitateko Humanitate eta Hezkuntza Zientzien Fakultateak eskaintzen duen gradu ondo bat da. Kirol esparruan, pertsona anitzekin eta testuinguru anitzetan lan egingo duen profesionala formatzea nahi dugu. Beti ere, ikuspegi berritzaile batetik, pertsonen garapen integrala bultzatuko duena eta hezkuntza inklusibo baten alde egingo duena. Aditu honek bi funtzio nagusi beteko lituzke. Funtzio hezitzailea eta beste funtzio garrantzitsu bat aholkulari funtzioa. Aditu titulu honek hainbat tresna eta estrategia bateratzen ditu. Alde batetik eskolak. Irakasle adituek eskola teoriko-praktikoak emango dituzte. Horrekin batera ere, esperientzia eta praktika interesgarriak ere ekarriko dituzte. Ikasle guztiek praktika batzuk burutu beharko dituzte ikasturtean zehar, bai kirol erakunde batean edota beraiek lanean ari diren lekuan bertan. Hori guztia txertatu beharko dute proiektu batean. Nori dago zuzenduta aditu titulu hau? Kirol eta hezkuntza munduko profesionalei. Zeintzuk arlotan, honako arloetan. Gorputz hezkuntzan eta eskola kirolean, administrazioaren kirol sailetan, Eusko Jaurlaritza, Foru Aldundiak, udalak, mankomunitateak, kirol enpresa eta erakundeetan, kirol elkarte zein federazioetan, aisialdiko jarduera eta ekintzak antolatzen dituzten elkarteetan, hezkuntza eragilez osatutako foro eta lan taldeetan, komunitatearen garapenarekin lotutako proiektuetan. Zeintzuk dira helburuak? Jarduera fisikoa eta kirola gizarte dinamizaziorako tresna moduan erabiltzea. Gakoa da aniztasunaren kudeaketa eta kirola jarduera fisikoa dinamizaziorako tresna moduan erabiltzea. Kirol hezitzailea aditua urtarrilean hasiko da, urtarriletik ekainera egingo da eta saioak ostegunetan egingo dira. Astean behin, arratsaldez, 5:00 9:00 arte, eta hilean behin, larunbat goizean. Kirol hezitzailea adituan espero zaituztego. Animatu zaitezte!